12.000 metro karratuko Cannabis Club erraldoia Fikoban. Expo Grow feria, Europako handiena da duraz. 13.000 bisitariaz, aurten 100 aditutik gora, gai bakarra eskuartean. Estatu Espainiarra eta Euskal Herria bera, 3. postuan dira Europa mailan cannabis kontsumoan. Feria bada, 3. marihuana zaleen elkargune bilakatu da, eta denen ahotan aurten ere, galdera bat, nola eman irtenbidea egoerari. No hay un marco definido, por un lado está despenalizado el consumo. Ez dago arau sendorik, partekatutako konsumoa eta landatze kolektiboa onartuta daude. Trafikatzea eta leku publikoan konsumitzea berriz debekatuta. Pública y el tráfico con esa sustancia. Feriari buruzko ikusmina jartzen dute eredu, dagoen araubide ambigua aldatzeko. Básicamente 3 cuestiones. 3 gai dira nagusi, kanabisa erabiltzen duten gaixoek kalitatezko sendabideak izatea, autokonsumorako landatu ahal izatea eta kluben existentzia. El propio consumo y el tema de que puedan existir los clubs sociales. 3 urte daramatza lanean legebiltzarrarekin, gutxienez kluben erregulazioan hartzeko, Donostian egin bezala. Kalamuaren munduan erreferentzia baina Uruguai da, legeztatzen lehena, 2013ko abenduan. Kalamua legez kanpoko drogen merkatuan 80% da. Guk marihuanaren merkatua bereiztu dugu. Gazteak erostera doazenean ez ditzaten beste drogarik erosi. Frogatu da hori dela bidea droga munduan sartzeko. Erabilera industriala, medizinala eta aixiarako aitortu dira. Baina estatuak kontrolatzen du produkzioa eta konzentrazio maila, hala Kalamuaz ikuspegi aldatzeko. Hori helmuga, 3 egun hauetan Expo Grown agerian utzi nahi dena.